Urteotan izan dituen murrizketen ondorioz, okerrera egin dute prestazio soziale, lanbide euskal enplegu zerbitzuaren kalitatea eta beronetan lan egiten dutenen baldintzei. Gizarte larrialdietarako laguntzak, erdaraza ez, oraindik ez dituzte eskubide gisa aitortzen, eta Eusko Jaurlaritzak bideratzen duen kopuru eskasa medio urte erdia igaro orduko aurrekontua agortu da. Bestalde, prestazioak jaso ahal izateko baldintzak berriro gogortu dituzte, eta lanbiden plantilla murritzegia dela nabarmena da. Murrizketek beste hainbat ondorio izan dituzte. Langabezian, prekarietatetan eta bazterketa egoeran izan edota gutxieneko pentsioak jasotzen dituzten familientzako prestazio sozialak 1,7 murriztu dituzte. Baleabida ekonomikorik gabeko jende askori kendu egin diote prestazioa. Eusko Jaurlaritzak diru sarrerak bermatzeko errenta erdaraz RGI kudeatzeko erabaki dituen irizpideen ondorio. Hauen arabera, diru laguntza hau kendu egin diete beren etxetik kaleratu eta senideren batek etxean hartu dituzten guraso bakarreko familia zenare moste zein bikoteei eta soldata apaleko enplegu prekarioa dutenentzat gehienezko epe bat ezarri da. Irizpide murriztatzaileak lehenagoare aski zorrotzak izanagatik. Lanbideko erabiltzaileei ematen zaien zerbitzua atzeratu egin ohi da plantilla motxegia delako eta arduradun politikoak kudeatzeko ez gauzak direlako. Enplegu zerbitzu bulego askotan egunean har ditzaketen pertsonen gehienezko kopurua ezarri da. Prestazio soziala jasotzen dituztena kriminalizatzeko etengabeko kanpaina, botere politikoen eta nagusi diren komunikabideek aldetik. Eusko Jaurlaritzaren enplegu eta gizarte politiketako sailaren erabakiok prestazio soziala jasotzen dituzten ia familia guztiei eragiten diete, baita etorkizunean eskatu beharrean izango direnei ere, eta larrialdietarako laguntzak jasotzeko aukera kenduko diete ia 20.000 familiari. Hori guztia dela eta honakoa eskatzen dugu. Krisiaren ondoriori latzenak pairatzen ari direnei bizimodu duina ahalbidetuko dieten prestazio sozialak eta bertan bera urt daitezela azken urteotan erabaki diren murrizketetan. Eta kalitatezko enplegu zerbitzu publiko bat bere eginkizunak behar bezala egiteko adina langile duena eta negoziazio kolektibo bidez itxartutako lan baldintzekin. Baztertu egin behar da enplegu politika aktiboetan erakunde pribatuei diru laguntza eta finantziazioa emateko egungo sistema.